Dindandon, egu berri hona Aiaraldea lagun. Bai, gabonak heldu dira Aiaraldera. Datozen egunetan agenda bete-betea izango dugu eskualdeko txoko guztietan. 24an Mari Domingik eta Olentzerok eskualdeko udalerri guztietatik pasako dira. Aste hauetan zehar haurrentzako jolasgune ugari izango ditugu. Altzarratek futbol partiduak antolatuko ditu eta modu berean Zaraobek eta Bedarbidek saskibaloi partiduak. Bestelako jarduerak ere izango ditugu. Adibidez, abenduaren 27an Artziniegan Aiara 11 mesesen gerra liburuaren aurkezpena. Eta Santa Cecilia bandaren zein Urduñako musika eskolaren Gabonetako kontzertua. 28an aldiz Urduñako Foru Plazan Gabon Zahar aurreratua egingo dute. Innocent Edition, karkar. Eta 31ako arratsaldean eskualdeko hainbat herrietan San Silvestre lasterketak egongo dira. Eta baita mendi irteerak ere. Pila bat agenda deialdi ditugu eta ezinezkoa zaigu hemen laburbiltzea. Beraz, animatu eta bota begiratu bat aiaraldea.euseko agenda atalari. Gozatu 2024ko azken egunetaz. Egun motzei, amets luzeak. Busti daudenean, gozo ez